Kaixo eta ongitorra jakindunera. Gaur, amidei buruzko bigarren ariketa ikusiko dugu. Kasu honetan, molekulak marraztuta dauzkagu eta izendatu beharko ditugu. Lehenengo eta behin molekula hau daukagu. Amida bat dela dakigu, talde funtzionala, karbono bat lotura bikoitza oxigenoarekin delako eta gainera amina talde bat daukalako. Gure kate nagusia 3 karbono ditu eta lotura guztiak sinpleak dira. Orduan ja, informazio guztia daukagu izendatzeko. Hau, 3 karbono dituenez prop izango da. Lotura guztiak sinpleak direnez an eta amida bat denez amida. Atxizkia ipiniko dugu, propanamida. Hurrengo kasu honetan, gure kate nagusia izango da, berriro ere amida bat daukagu, gure talde funtzionala horrelakoa delako, baina kasu honetan, gure kate nagusia erradikal bat dauka. Zenbat karbono ditu gure kate nagusia? Kate nagusia hau izan alda, gorantza joan alda, zeren eta bi kasuetan, kasu bitan 4 karbono izango ditu katea, ni horrela ipini dut eroso dela, uste dut. Eta lotura guztiak sinpleak direnez alkano bat daukagula dakigu, eta izendatzeko non dagoen karbono, metil hau, gogoratzen baduzue azido karboxilikoei bideoetan ikusi duguen bezala, hau amida dukan karbonoa beti izango da gure lehenengo karbonoa. Orduan, arantza zenbatzen badugu, hau gure metila 3. karbonoan izango da. Orduan, informazio horrekin ja izendatu aldugu. Hau da, 3 metil eta kate nagusia. 4 karbono dituenez but izango da. Lotura guztiak sinpleak direnez an eta amida bat denez butanamida. Eta listo. Hurrengo kasu honetan, amida bat daukagu, baina kasu honetan amida sekundario bat izango da, zeren eta hidrogeno bat dauka, baina ere nitrogenoari lotuta ordezkatzaile bat daukagu. Gure kate nagusia berriro ere 3 karbono ditu eta lotura guztiak berriro ere sinpleak dira. Orduan, hau izendatzeko, lehenengo eta behin ordezkatzaile ipini behar dugu, nitrogenoari lotuta dagoenez N letrarekin ipini behar dugu, ordezkatzailea metil denez metil ipintzen dugu, eta orain gure kate nagusia izendatzen dugu. 3 karbono dituenez eta lotura guztiak sinpleak direnez, propano izango da, eta amida bat denez propanamida. Eta azkenik molekula hau daukagu. Berriro ere amida bat daukagu, baina kasu honetan amida tertziario bat da, zeren eta nitrogenoaren lotura guztiak ordezkatzaileekin daude. Kate nagusia berriro ere 3 karbono ditu, lotura guztiak sinpleak, hau da, propanoa izango da, eta kasu honetan 2 ordezkatzaile dauzkagu nitrogenoari lotuta. Ordezkatzaileak ipintzeko ordezkatzaile berdina denez N izango da, eta gogoratzen baduzue, hau aldehida bat denez, baina aldehida ikusten duzuenez, amida aldehidok baina garrantzia handiagoa duenez, amida izango da gure talde funtzionala nagusia, orduan hau ordezkatzaile bezala izendatu beharko dugu. Hau da, bi direlako, formil, eta orain kate nagusia. 3 karbono dituenez prop, lotura guztiak sinpleak direnez an, eta amida bat denez amida. Eta horrela geratzen da, NN-diformil propanamida. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.